Angela! Egunon, Orian. Untza? Bai, eta zu? Bai, biziki untza? Galdera bat badut. Bota! Euskaraz agurtzen beti nahazten naiz. Nola agurtzen ahal ditut euskaldunak? Galdera ona da, eta erantzuna erresa da. Nik egunero agurtzeko gaiten dut egunon. Bai, agurtzeko hitz sinplena da. Beti erabiltzen ahal da? Kasu, ez. Arratsaldean ezin da egunon egan. Arratsaldean, arratsaldeon, eta gauean, gauon. Arratsaldean, arratsaldeon, eta gauean, gauon. Egunaren, momentuaren arabera aldatzen dira agurtzeko hitzak. Hori da, bai. Hegoaldean ere kaixo entzunen duzu. Eta kaixo egun osoan erabiltzen alduzu. Eta joan nahi dugunean zer erraiten da? Joaterakoan, denek ezagutzen dugun adio erraten da. Adio? Baina hegoaldean agur entzunen duzu. Agur? Eta zure laguna ez baldin baduzu edo berriz ikusiko baduzu, gero arte erraten duzu. Eta ez badakit zuzen noiz ikusiko dudan berriro? Kasu honetan, ikus arte egokia da. Ikus arte, gero arte, adio. Hala, untza, ulertu duzu? Ez nahi segur. Entrena gaitezen. Egunon, Orian. Egunon, Angela, untza? Bai, eta zu. Zer nahi duzu edan? Galdera joan behar dut. Adio? Adio, ikus arte. Ikus arte? Mil esker, orain lagunak euskaraz agurtzen ahal ditut. Deusetaz, Angela. Eta galderarik baduzu, ez du da, deitu, eta berzenaz praktikatzeko hor duzu ariketak. Mil esker, ikus arte beraz. Ikusi arte, bai.